Ziala bindala isa urteterdi, Donostia 2016 arira intzan maien-guru baten emakumezko hiru idazle, Uxue Alberdi, Jason Osoro eta Daniel Sarri-Ugarte meregon ginean tertulian, eta hor, galdetu genion Uxueri, Daneri, zehose ote zakaten eskuartean, eta Uxue kontatu zigun novela bat idazten izala. Hori izan zen 2016ko maiatzean. Ordutik ona, denpora ez asko pasada, baina gauza asko gertatu dira, bai novela horrekin eta bai idazletzakin eta zurekin, ez? Hortartian Euskadi Saria jaso zenun, aurre eta gazte literaturan euskarazko atalian, bezarkadakin, nola junda denpora hori edo ze, nola laburbilduko zenuke? Hiru bat urte, baina, hiru urte esaten dugunean, hiru urte ez dira egunero idazten, baina bai, historia horrekin buruan, edo bintzat erabakita, historia horri edo buruan ernetzen hasietako historia horri tira ingo niola. Eta baina juntzan, azkenengo urtebete pasatxoan, baina erabakitan eukan horretaran buru belarri jartzea eta beka batera aurkeztu nintzen, enekin ez, idazten ari geran bitartean ez dugu kobratzen. Eta orduan beka batera aurkeztu nintzen, ez zidaten eman, beka hori, eta justu ezezkoa jaso eta handik oso gutxira baditu zidaten Euskadi Sariaren notizia horrekin. Eta orduan, soluzionatu diate urtia eta idazteari ekingo diot. Eta azkenengo urtean, buru belarri jardu naiz Janis Joplinekin. Ia erotzeraino, oso lo gutxi inaz, azkenengo 6-7 hilabetetan, egunero 6-8 ordu emanaz historia honi. Oso modu intensoan bizi izan dut, baina plazer handia izan da, asko ikasi dut idazteaz. Sekula erabili gabeko erregistro batzuk erabili ditut, sekula baino gehiago dialogatu dut, eta plazer handia izan da alde askotatik gero jungo gera horietako batzuk aletzen. Azteko, bai da lona zatia zein den argumentua, ez? Eta arratxean saioan, eskatu zizun Arantxa Iturbek bi hitzetan laburbiltzeko zein zan, esan zenion zinezkoa zela, baina esaldi baten esan zenion zela neska errebelde baten historia, Nagore Vargasen historia. Bai, galdetzen zetenean zerri buruz idazten ari nintzen, zitzaidan iten. Batzuk esaten dute novela bat edo pelikula bat edo ezin baldin bada esaldi bakarrean laburtu problemaren badaukala. Novela horrek edo pelikula horrek, orduan liburu horrek problema badauka. Iruditzen zait ez dela erresa gai asko jorratzen dialako, baina bai pertsonaia bati buruzko liburua da, eta hori oso argi neukan hasieratik. Eta liburuetan kontatzen dena da Nagore Vargasen historia, Janis Joplinen historia. Janis Joplin goitizena du, Nagore Vargasek aitak deitzen dio hala. Eta adibidez, tituluan ere, Janis Joplin titulura ekartzearen arrazoietako bat justu hori zen, ez? Gairen bat ez nabarmentzea besteren gainetik. Ze bestela izan zitekeen, gai bati edo beste bati buruzko novela eta gainera elkarrezketak iten hasten diranean eta aurkezpenean esaten danaren arabera asko aldatzen da liburu baten inguruan iten den diskursoa. Eta orduan asko zaindu nahi nun, ez? Zer izango zen lehenengo gauzak esaten zianak liburu honi buruz. Eta hori izango nuke, Nagore Vargas 1982an jaiotako neska bat da, Elgoibarren antzeko Euskal Herriko herri industrial batean, langile auzo batean jaioa, eta hasieratik bere baitan ertz asko dauzkan pertsonaia da. Aitaren aldetik Andaluziako etorkinen alaba, langile klaseko alaba eta langile klase horren kontzientzia eta zapalduaren identitate hori oso barneratuta daukana,
politizatuta dagoen familia bateko alaba, zentzu horretan, eta beste aldetik, amaren aldetik, euskal girotik iesi datorren ama baten alaba. Eta hasieratik oso txikitatik, bizi dituen baldintzek eraginda, oso identitate gogorra eta oso karakter gogorra eta irmoa eta beti aurrera egitekoa garatu behar izaten duena, ez? Estrategia batzuk garatu beharko ditu bizirauteko balioko diotenak denbora tarte batean, eta ondoren ez. Esango nuke nobelaren gai nagusietako bat dela identitatearen berrasmatzea. Iruditzen zait, bizi izan gerala oso garai gogorretan, 80ko hamarkada, 80ekoa pilpilean zeuden garaiak alde askotatik, eta nagorek bezala bizirauteko herri honek ere, edo herri hontako jende askok eraiki behar izan ditula estrategia oso gogorrak eta ertz puntadunekoak aurrera egin ahal izateko eta bere burua babesteko. Baina nobelan badago esaldi bat, Irantzu lagun minak Nagoreri esaten diona, eta da jarrera bati luzaroegi eusteak ahuldu egiten gaitin. Eta nik uste ala dala ez dagoelako pieza bakarreko identitaterik. Eta denbora aldatzen da nenean, eta norbere situazioa eta inguruaren aldatzen da nenean, identitate horren arrakaletatik ateratzen dialako, igual beste momentu batzuetan bizirauteko ezkutuan egon diran hainbat alderdi. Eta Nagoreri halako zerbait gertatuko zaio, bere bizitzan momentu bat iritsiko da, zerbait gertatuko zaiona, eta zerbait horren ondorioz identitate zarrak eta bere buruaz daukan autoirudiak jada ez dio balio, jada ezin dio bere buruari eta bere inguruari lehen bezala begiratu, eta orduan hasi beharko da ezagutzen ez dituen estrategiak bilatzen, bizitzen jarraitzeko. Eta berrasmatu beharko du bere identitatea alderdi askotatik, alderdi sexualetik, sozializatzeko moduak aldatu beharko ditu, bere ideia asko zalantzan jarri edo batzuetan amore eman beharko du bizirauteko, eta pasako da gizartean ere edo jendartean nik ikusteten bezala oso garai gogorretatik edo ideia pieza batekoen ideien garaietatik balio likidoagoen garai batera, pasako da kaleko garaietatik etxeko garaietara, jende zinguratuta dagoen garaietatik bakartzearen garaira, beti kanpora begira eta kanpo iraultzetan borrokan egon danean, momentu batean derrigor barne iraultza bati erantzun beharko dio, eta horrek freno bat jarriko du bere bizitzan, baita ere ikasi beharko du gelditzen, ikasi beharko du isiltzen, gero irakurriko izuet pasarte bat gelditzeari buruz nahi baldin baduzue. Eta berrasmatze hortan, inguruan dauzka hainbat pertsonaia, berarekin batera eraldaketa hortan dabiltzanak, ez? Uste dut, eta nobela idatzi eta gero konturatu naiz, ez dela Nagore bere identitatearekin gatazkan edo zalantzatan dabilen bakarra nobela hontan. Nagoreren aita ere antzera dabil beste bakoitzan modu diferentean, baina haren amak ere euskal girotik ies egiten duenean eta landa girotik ies egiten duenean eta herri industrial batera datorrenean, identitate zar hori ahaztu egin nahi du, eta antzera dabiltza beste pertsonaia batzuk ere. Kulturatik edo kultura epikotik zaurgarritasunaren, vulnerabilitatearen kulturara bidaia bat dan historia hau. Bai protagonistaren beraren bizipen edo konkretutik, eta bai, estrapolagarria dan guztitik, ez? Eta
Hor badago pasarte bat, Nagore 2013an Euskal Herriko bertsolari txapelketa jarraitzen ari dena telebistaz. Eta egiten da halako analisi bat bertsolariek hartzen dituzten jarreren aurrean, ez? Ba, nola esaten dute momentu batean erromak heroiak maite ditin. Eta usteet, bueno, trantsizio garai baten gaudela, nobelaren amaieran kontatzen da metafora moduan funtzionatzen duen irudi bat edota da otarrain baten azal aldatzea. Langosta bat ikusten da azala aldatzen. Berria zarra utzi du, baina berria oraindik egin gabe dauka. Eta oso bigun dago, eta bueno, Getariako bi beroan egon nintzen ikusteko nola gertatzen zen hau. Eta hangoek esplikatu zidaten, ez da esaten zidaten nola azal aldatzen ari ziren otarrainak pasatzen zituzten beste piztina batera oso zaurgarri eta edozeinek eraso egiteko moduan gelditzen zirelako eta babestu inbertzirelako. Eta nik ikusten dut Nagore Vargas halako momentu baten dagoela novelan eta iruditzen zait herri bezala ere halakoxe momentu baten gaudela, ez. Hizkuntza eta kultura eta jarrera heroikoek eta epikoek ja halako zar kutsu bat hartu dute, baina kostatzen ari zaigu berria eraikitzea. Eta badirudi, epika horrek halako itxura kutre kitsch bat hartu dula, ez degula sinisten, baina ez dakigula oraindik oso ondo mugitzen ahultasunaren kulturan. Eta norberak gure beldurrak, amorruak, tristurak eta hori dana jokoan jarrita, nola egin aurrera, nola eraiki pertsona baten identitatea eta nola eraiki herri baten identitatea. Horri buruz gogoetak badaude novela. Agertzen da Madril, agertzen da Formentera, eta novela Getarian bukatzen da. Eta toki bakoitzak, agertzen da Bilboko portua, badaude oso toki zikinak, pixutsuak, Bilboko portua izan daitekena dena da pixutsua, dena da kuadratua, kontenedoreak mugitzen ari dira izugarrizko garabiak, eta agertzen dira Formentera bezalako irla bat non dena den zeru ertza, ez? Eta pertsonaia bera dago, paisaia diferentetan, kokatua momentu diferentetan, gorputz bat eta pertsona bera testu inguruz aldatzen degunean asko aldatzen delako irakurlearen begirada ere pertsona horrekiko berarekiko, ez? Benetako pertsonez ari geranean guk badakigu pertsona horiek nondik nora ibiltzen dira, eta imaginatzen ditugu paisaia askotan, baina novela batean zuk buruan eduki dezakezu oso personaje ertz askotakoa, baina erakusten espaldin badezu, paisaia diferentetan edo situazio diferentetan, jendeak egin dezaken irudia eta zu daukazuna oso desberdinak izan daitezke, eta hori bilatu dut. Restopak deitzen diedan kapituluak daude, pixkat atxeden hartzeko balio dutenak, zen novela oso erritmo bizikoa da, eta ekintza asko dauka, dialogo asko dauka, baina daude alako geldialdi batzuk, non ia ezer ez dan gertatzen, eta dena dena doan poliki, eta dena den oso sutila. Toki asko esaltzen dira, musika esaltzen da, musika asko, ez? Eta, kontatu, ze oso horren inguruan, izenburutik bertatik hasitza ikusten da, musika hor presente da hola. Titulua bera oso musikala dauka, eta gero liburuan agertzen dira Leonarkoren Chelsea Hotel, agertzen da Kubako musika, agertzen da Ertzainaken Aitormena, pila badira, No Pasaran agertzen da, eta garrantzi handiena edo bereziena daukana osorik ematen dalako abesti hori da La hija de Juan Simón, Antonio Molinaren bersioan. Nola deitzu dela, lehen komentau dizut, ez dakit, nola deitzuko nioken horri, ez dakit, horren atzien dagoen andamiaje, ez dakit, filosofikoa igual behar bada, lehen aipatu dezu nola izpilu, uste aipatu dezula, izpilu hitza, ez? Izpilu joku moduko bat itxen da, Nagoren historia eta Euskal Herrian historiakin, ez da? Ni hasieran Nagoren historian zentratutan nengon, baina segituan konturatu nintzen, Nagorek jaiotzen danetik 2014 bitartean daukan bilakaerak eta bere bizitzaren pultsuak bat iten dula, nire ustez, Euskal Herriak azkenengo 3 hamarkadetan izan duen pultsuarekin da pultsu aldaketekin. Eta orduan
esplizituki gutxitan aipatzen den arren konparazio hori, askotan Nagoreri buruz esaten diran esaldi askok edo berak esaten ditu nahin bat gauza edo bere gogoetek berdin balio dezakete gogoeta politiko bezala eta etengabe dago joku hori, ez? Beti esaten dena, ez? Pertsonala politikoa da eta Miren Amurizak irakurri zunean adibidez esantzian ez asko gustatu zitzaiola politikaz egiten zen interpretazio emozionala eta emozioz egiten zen interpretazio politikoa, ez? Eta nik uste dana batera dijoala. Batera dijoa zen bezala gorputza eta pentsamendua, hori Mariluz Estebanek ere esaten du, askotan ez beti hitz egiten degula gorputza eta burua, bi balira bezala, ez? Eta batera dijoaz, Nagore gauzak oso gorputzetik bizi dituen personaia bada, gorputzarekin aurre egiten dio bizitzari, gatazkari, edo zein lehen esan bezala, enfrentamentuari, baina aldi berean pentsatzen ari da, gertatzen ari denaren inguruan, eta bere inguruan gertatzen ari den guztiaz. Eta berdin, pertsonala eta politiko horrekin, ez? Oso gauza partikularrak gertatuko zaizkion Nagoreri, ez zaizkionak jende askori gertatzen, baina metafora bezala, estrapolatu ezkero, jende asko sentitu daiteken ikuste identifikatuta, eta nire ustez, hori oso bat egiten zuen nik neuzkan egoera politikoarekiko emozioekin. Eta hortaz konturatu nintzanean, iruditu zitzaidan novela bera ere aziten zala, beste dimensio bat hartzen zula. Geruza desberdina da eskan novela dela, nik uste hori dana ulertu, jende danak ez duela ulertzen, nik aitortu dut, igual ni simplia naiz, eta orduan nien naiz irakurretak geruza desberdina daika, orduan, dazka, nik igual sakoneretara enaiz iristen, edo, gauza batzuk modu baten ulertzen ditut, beste batzuk, igual, azalpena entzun da gero ulertzen da asko zero beto, baina denok ulertzen dugun lehen plano horretan, esan daiteke estilua oso nola definitzuko zenuke, dialogo asko daude, eta horrek bai markatzen duelako zure aurreko lehenekin alde moduko bat, eta horren inguruan komentatu zehoz. Baina konturatzen nintzen, itzala bat ere novela erresa armatzen, arkitektura hori egiten, garai asko kontatzen zialako, espazio diferente askotan ibili beharko nintzalako, pertsonaia pila bat zeudelako, eta gainera bat zegoelako inflexio puntu bat novelan, asko aurreratuz gero novelaren gaia distorsionatu zezakena, eta asko atzeratuz gero novelaren zentzua galduko litzatekena. Eta horrekin mila bueltan banitu, hasten nintzen modu batera idazten eta txokiten norma batekin, eta azkenean Gorka Arreseri Susako editoriari deitu nion, eta ala esan nion ez, badaukat historio bat, badaukat pertsonaia bat, uste badaukat novelaren tonua, baina arkitekturarekin asmatzen kostatzen ari zait. Eta orduan, elkartu ginen, kontatu nion, junintzen ere papel guztiekin, eta berarekin hitz egin ostean, eta olakoa izan da, edizio lana, asko hitz egin dugu, konturatu nintzen atzera aurrerakako egitura bat beharko zula, egitura zatikatu bat, eta honeik esan du bezala zatikatua da, baina ez dago erabat desordenean. Bi plano kronologiko diferente daude, bata 2010-tik 2014 eta bestea 1980ko hasieratik 2000 garren urterarte, gutxi gora bera. Editoria aipatu duzu, eta kasu honetan egin duzue lan asko elkarrekin, ez? Kontoko duzu pixkan nolakoa izan den hori? Bai, debekatu indit, bere buruz hitz egitea, baina ez diot kasurik egiten gauza guztietan, batzutan bakarrik. Ez gainera nik uste esanguratsua dela zeberak esaten zianen. Nazazu gehiago aipatu, zen estela ematen du balioak entzen ari zerela zure buruari. Eta iruditzen zait, askotan saltzen ditugula idazleak edo beste autore batzuk, ez dakit ez, doai bat emango baligute bezala eta gauzak bakarrik sortuko balia bezala, eta ez da hala. Eta niretzako novela honen eraikuntzan, Gorkaren figura izan da oso importantea, baina ez Gorka bakarrik, esan nahi Gor editore profesionala nire ustez gero eta gutxiago, eta hor
Nire ustez egin beharko nuke editoriaren figuraren gorazarrea. Ez da inbeste izen konkretu bat, baina nola ulertzen den editorea ez hor Islandian esaten zidaten, eta mundu mailako joera bat dela editoreak gestore bihurtzean. Editorearen lana, badirudi badala ez, azkenengo begiratua eman, zuzenketa batzuk egin eta imprentara bidaltzea. Eta tradizionalki editorea izan da idazlearen ondoan dagoena, idazleari laguntzen, zirikatzen, akulatzen, puntu ahulak seinalatzen, neurtzen noraino iritsi daiteken idazle hori momentu horretan, eta saiatzen estutzen horraino, baina aldi berean animatzen. Egunka liburu argitaratu ditunak, badaki, azkenean novela bat idaztea da, milaka erabaki hartzea. Eta erabaki bakoitzak ate batzuk irekitzen ditu eta beste batzuk itxi. Eta orduan, zu lehenengo aldiz ari bazera novela bat, edo bigarren aldiz novela bat armatzen, ezera konturatzen hartu dezun erabaki horrek, igual, ez dakizen bat ordu gehiago sartu arte, ostras, karo, eske hau indet, orduan hau ezin dut egin. Eta, karo, editore batek, egunka liburu argitaratu baditu, badauka begizorrotza, esateko, hau egiten baldin badezu, lehenengo pertsonan kontatzen bezu, hau ezingo ezu egin, hirugarrenean kontatzen bezu, hau ezingo ezu egin, hau aurreratzen baldin badezu, gero konturatu hemen suspensia ez dezula mantentzen. Suspensia gehiagi atzeratzen badezu, igual galdu egingo da. Horako, mila gauza, ezin dituzunak ia beste inorekin konpartitu, novela argitaratzen den arte, histori hori inporta zaizu zuri bakarrik, beste inork ez daki, ezer horren inguruan, eta oso prozesu bakartia da, ez? Baina hor dago editore profesional hori, eta gero hor daude lagunak, ez? Unai bezala, adibidez, aurretik irakurri izuna, eta beste laupagost laguni ere pasanien novela, beraiekin kontrastatu ditun hainbat gauza, gero irakurriko eta adibidez pasarte bat, edo orain, bertan, zeharkaturiko haurtzaroak eta nerabezaroak izan ziren gureak. Xalotasuna eta biolentzia ez ziren bereizten ahal. Lehen letrak juntatzen ikasi orduko, torturak salatzen zituzten pintadak ozenki irakurri genituen aurrak ginen. Begien aurrekoa mihi puntara ekartzeagatik herrietan egin zigutenak. Eskolako patioan azaldu zidaten bomba auto bat zertzen, izebari txute bat zertzen azaldu zioten patio berean. Azalaren azpian, bizi-bizirik nuen pertsona batek beste bat hil zezakeela imaginatzeak eragin zidan zauri iniziatikoa. Zarakar lodiz estalia, gertuko eta urruneko biolentzia atergabearen erruz. Nire baitan zeuden, erdi maketoa izatearen lotxa eta ezkertiarra izatearen arrotasuna. Poliziarekiko erra hasieran intuitiboa eta gerora ezinbestean justifikatua. Historiako liburuaren babes horrian, gora eta M idatzi nuen eguna. Parentesi arteko M-ak zer esan nahi zuen jakiteko premia eta inori galdetzeko lotxa. Parkean negarrez ari zen neska, etak osaba hil ziola oihukatzen zuena. Perurekin izandako solasaldiak. Pegata klandestinoak. Atentatuei ekintza deitzen hasi ginen eguna. Alguien debe tirar del gatillo, eta. Izardi usain konpartitua, talde sentipena, lagun maketoekiko maitasun barkabera. Miguel Ángel Blanco erail zuten egunaren bezpera eta biharamuna. Abertzale puruekiko mesfidantza eta espainolista ezkertiarrekiko errukia eta auzolotxa. Manifestazioen amaieran, eusko gudariak gara kantatzeak sorturiko erridikulu sentsazio errepikaria. Tatu nahi esan ditzu zuk bizitako gauza batzuk, hor gatazkata sartzen da, eta nun baitzen erentzun nizun, galdetu zizuten, eta zer dela eta aukeratu duzu personaje hau eta historia hau, eta nondik sortu da, eta aipatzen zenun. Bai, ez da ni, niri inporta didana ez da inbeste nik zer sentitu nun momentu hortan, niri inporta dit niretzat, baina literaturarako iruditzen zait, belaunaldi baten hainbat emozio edo hainbat bizipen kontatu gabe zeudela, ez? Eta liburua irakurri duten nire adineko edo ni baino gazteagoak diren batzuk, ez, bai aipatu didate eskertu dutela, giro politikoa hain izan da frenetikoa eta gogorra eta aldakorra, herri hontan belaunaldira iritsi gabe 10 urteko tartearekin bakarrik ja
oroitzapenak eta markatzen zaituzten momentuak oso diferenteak direla. Gaur 30 urte dauzkan batengan, 20 dauzkan batengan, 40 edo 50 dauzkan batengan edo. Eta, adibidez, atzo kontatu nuen juntzan astean bi ekimen edo diferentean hautea tokatu zitzaidan bi egunetan segidan. Eta bata zen Bilgune Feministak antolatutako osatze feministari, sanazion feministari buruzko jardunaldi bat. Eta bertan agertzen ziren, bueno, 4 hizlari zeuden, eta 4 hizlariak ziren militatzen zuten talderen batean edo elkarteren batean. Baina, 4 ziren oso esperientzia gogorrak bizi izandakoak, ez? El Salvadorreko emakume bat eta Guatemalako bat zeuden sistematikoki bortxatuak izan zianak, umetan eta gaztetan, neska euskaldun bat, etxean abusu sexualak jasandakoa, eta Planetxiko beste neska bat, Aniaiz, torturak jasandakoa. Eta 4 galdera zen nola militatu, hau eta gero. Aniaizek aipatzen zuen, jendeak esaten ziola, nola gainditzen da, esaten zuten asako militatzen, eta bere esaten zuen asako negar. Eta aipatzen zuena zen, beste adibidez etxean sexu abusuak jasandakoak, nola bera, lehenengo erabiltzaile bezala eta gero militante bezala egon zen etxean sexu abusuak jasandako aurreai laguntzeko elkarte batean erabiltzaile eta militante. Eta nola konturatu zian askotan intentzio honenarekin, baina elkarri kalte egiten ziotela. Ze haintzan handia, barruan zeukaten mina, amorrua, eta hori dana ateratzeko edo sendatzeko bide kolektiborik ez egonez, bakoitzak bere modu pribatuan eta bere terapeutarekin eta bere diruarekin eta inundik inora politizatu gabe eta antolatu gabe eraman behartzunez hori, hasten zianean gauzak eraikitzen, erdi ustelak ateratzen zitzaizkiela nolabait esateko. Eta Aniaizek ere gauza bera esaten zuen, nola borroka baten edo gatazka baten edo militantzia baten zenbait alderdi kolektiboki, alderdiri edo ondoriori kolektiboki egiten zaie aurre. Eta politizatu egiten dira eta onartzen dira gizartearen lantzeko edo asignatura bezala, ez? Baina beste zenbait gelditzen dira modu pribatuan lantzeko. Eta orduan esaten zuen, mina ez baldin badugu politizatzen, oinazea bera, ez badugu politizatzen eta esan hemen izugarrezko mina dago, eta hau aitortzen ez badegu eta ez badegu ematen kategoria politiko bat, aurrera ingo dugu oso maila baten bakarrik, baina galdituko da horrez sakoneko itsaso bat, besteari eragingo diona etengabe. Orduan, adibidez, olako ideiak edo etortzen zitzaizkidan, bai, nik ala siniste ditut, ala sentitzen ditut, baina ikusten dut inguruan, sufrimendu asko. Eta ikusten ditut sufrimenduak alde askotatik, eta askotan ez direla beharrezko garrantzirik edo kolektibotasunik ematen. Oso lasai gelditu naiz honekin, eta ez dut esango jakina, ez zaidanik inporta ze pentsatzen duten beste, ze pentsatzen duzuen zuek, beste lanintzak hemen egongo. Gogoa daukatorik konpartitzeko, baina nire helburua zen gauza batzuk esatea. Eta iruditzen zait, saiatu naizalik eta prosa gardenenarekin eta biziarekin eta bar, baina gauzak, esan nahi ditudan gauzak ustez garbi daudela, ez gelditu dirala esan da, eta hemendik aurrera bere bidea indezala. Eta ez daukat zertan nik tartean egon, esan nahi dut bide hortan, Joni Zeplinek bizi ditzala bere momentuak niga bere. Bueno, momentu batean, uste esan detela ez, Nagoreri tokatzen zaio gelditu beharra. Eta ordura arteko martxari frenoa jarri beharra, eta egiten du gelditzeari buruzko gogoeta bat. Gelditzea, esperientzia zorabiagarria da inoiz gelditu ez denarentzat. Diagnostikoa baino lehen, pasioen mende bizi nintzen. Deprimitu egiten ninduten emozio moderatuek. Muturreko sentsazioak bilatu eta aurkitu ezean fabrikatu egiten nituen. Oso maite minduta egon behar nuen, ideia guztiekin zeharo konbentzituta, proiektuekin estimulatuta, erabat grinatxu asmo bakoitzarekin, ohean oso bero, kontraesanekin guztiz kontraesankor. Zenbat eta ertzerago, egiatik gertuago. Kartxuki bizi ezean, ezerk ez zuen balio. Intentsitatea behar nuen bizitza justifikatzeko, eta antsietateak plazeraren antza zuen. Konbultsioa zen ez gauzen benetakotasunaren bermea, erradikala izatea zen izateko modu bakarra.
erdibiderik gabeko bizitzan, atzera ezinak ziren iritziak, desirak eta konpromisoak. Erlojuaren kontra maitatu eta erosotasunaren aurka borrokatu beharra neukan. Zutik jan eta erne lo egin, larrua gogor jo, prestizan edo zertarako. Bat izan ziren gelditzea eta isiltzea. Lehen enuen isiltasuna jasaten, urduri jartzen induen hitz egiten ez zuen jendeak. Izan nuen garai bat hitzak eztarrian norgeiagoka sentitzen nituena, elkar zapaltzen, bultzaka, irteteko leian, arnasa ebasten zidaten. Bizirik zeuden nire mingainean, listuz eta hortzez betetzen zidaten burua, ahoa eskuekin estalita ere aterako ziren, ez zegoen nahiek geldiarazteko modurik. Hitzak, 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 ogi apurrez beteriko lurrera oldartzen ziren txori gosetuak, txori urduriak, itxusiak. Hitzek alkandoraren lepotik eutxita eramaten induten, lurretik arra betera, eurek nahi zuten tokira. Ies egiten nuen astiro eta bigun maitatzen indutenen begietatik. Ternezia, nire ahultasunaren ispilu bilakatzen zen. Pasioak apaltzean, nire tristura azaltzen zen. Azkenerako mundu guztiaren arreta bereganatzea lortzen duen ume lotxatiaren biolentzia sotilaz, hain diskretuki, ezen inork ez zuen iristen ikusten.